11. ediziora iritsi da honezkero Andoaingo piano jaialdia eta 11 urte daramatza Seiasunen elkarteak egitasmo honen antolakuntzan. Jaialdi honek aukera ematen digu pianoaren bitartez musikan hurbiltzeko, obren autoreak eta beraien lana ezagutzeko. 32 kontzertu ikusteko aukera izango dugu aurtengo jaialdian, eta guztira 805 pertsonek hartuko dute parte. Aste osoan zehar, emanaldiak izango dira Basteron hemengo erakusketa gela. Astelehenetiko ostira bitartean hainbat ekitaldi garrantzitsu izango dira. Denak erakusketa gela, astelehenetiko ostegun egintzen erakusketa gela horretan izango dira, arratsaldeko 7:00. Astelehenean, 15 adibidez, Aita Donostiari eskainitako kontzertu bat izango da. Konposatzaile honek Madrilen eranez preludioko euskal preludioko zituaren mendeurrena aitzaki hartuta, Donostiako Francisco Escudero Musika Konservatorio Profesionaleko eta Andoaingo Musika Eskolako ikasleek Aita Donostiaren honezko kontzertu eskainiko dute. Asteartean, otsailaren 16an berriz, Andoaingo Lorratzak taldearen kontzertu izango da eta euren lehen diskoa ere bertan aurkeztuko dute. Otsailaren 17 asteazkenari dagokionez, Musikene Euskal Herriko Goi Mailako Musika Ikastegi Inkotearen kontzertua izango dugu. Ostegunean aldiz esan zela Ordoberak eta toki berean Andoaingo Musika Eskolako Txitxu Castro eta Miriam Urangaren piano ikasleak eskainiko dute kontzertua. Eta estik aurreratu bezala, aurrera proso txitu bat emanez 11. edizio honetan ere, ostiral zertxoai berezi izango da, auditorioan egingo da, bisaiota. Arratsaleko hiruretan lehen eta behin Andoaingo ikastetxeko horrentzat, lehen bigarrenetik guarroneko horrentzat bereziki, eta arratsaldeko 6:00 entzuneko guztiarentzat izango da, teklak dantzan izengune eman duen kontzertu didaktikoa. Kontzertu didaktiko horretan, Enrique Granados eta Alberto Ginasteraren jaiotza heriotza urtemugoak eta Aita Donostia konposatzailearen esan den bezala preludioak Madrilen estrenatu zenaren mendeurrena hartuta, beraien musika izango da osagai nagusia. Musika mailan repertorioa aztertu ondoren, erabaki genuen 6 eskutako modalitatea sartzea. Orduan, edizio honetan izango dugu saio bat ikusteko hiru piano jole batea jotzen. Horrek esan nahi duena da, koordinatu behar diala oso ondo, eta nahiko justu ibiltzen diala, zer piano batean hirurak 6 eskutara jotzea, ikusgarria izango da.